Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 22 da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Magnesitas de Navarrak Erdizen proiektatu duen meategia Baztandaren iritziaren gainetik egin nahi dute. EH Bilduk apirilaren 17an Iruñan egingo duen manifestazio nazionalarekin ospatuko du aberri eguna Bakartxo Ruizek eta Arnaldo Otegik Nafarroko hiriburuan jakinarazi dutenez. Hezkuntzak ni publikokoa naiz kanpaina aurkeztu du Nafarroko sare publikoan izena ematera animatzeko. Eskubide sozialetako departamentoak 8 eguneko zentro publiko eta eraberritzeak sustatuko ditu 50 egoitzatan Nafarroan. Iruñako Gaztediaren etxeak pandemia gainditu du 2021an 61.784 erabiltzaile izan baitzituen, 129 gehiago antolatutako jarduera eta zerbitzuetan. Nafarroko euskera ama hizkuntzaren nazioarteko egunean euskarazko ahozko testigantzak biltzen dituen bideo bat argitaratu du Euskera Bideak. Ana Ollo kontseilariak Oroi Bidea ataria aurkeztu du. Luminiszenteak liburua aurkeztu dute Igone Mariezkurrena eta Irantzu Pastorek Iruñako Katakraken. Magnesitas de Navarrak Erdizen proiektatu duen meategia Baztandarren iritziaren gainetik egin nahi dute. Erdiz bizirik plataformak agerraldi publiko egin zuen atzo, Magnesitas de Navarra enpresak Erdizen egin nahi duen proiektuari buruz solasteko. 2007an egin nahi zuten meategeren proiektua herritarren mobilizazioei esker gelditu zen geroztik Magna multinazionalak hainbat trikimailu eta presio erabili ditu proiektu hori berreskuratu eta Baztandarrei historikoki dagokion herri lurren kudeaketaren eskubidea urratzeko. 2007an Magnesitas de Navarrak Erdizen egin nahi zuen meategiaren proiektua herritarren mobilizazioei esker gelditu genuen. Geroztik, Magna multinazionalak hainbat trikimailu eta presio erabili ditu proiektu hori berreskuratu eta Baztandarrei historikoki dagokigun herri lurraren kudeaketaren eskubidea urratzeko. Zilbetin, udalez gaindiko eragina duen plan gisa bertze proiektu bat abiatu zuten, Baztanek parte duen kintoko lurrak desjabetuz. Proiektu hori legiz kontrakoa zela erran zuen Espainiako Auzitegi Gorenak. Aldude mendiko babes bereziko eremua arriskuan jartzen zuelago. Etenik gabeko eraso honetan, 2017an, Baztan eta Esteribarko udalerrien arteko muga aldaketa bat gauzatzea ere lortu zuten. Erdiz biziriketik, behin eta berriz adieratzi dugu proiektu honek gure kultura, bizimodua eta etorkizuna arriskuan jartzen dituela eta ez dugula horrelako proiekturik inposatzea onartuko. Orain dela 2 urte, Magna multinazionaleko zuzendaritzako kideak Erdiz bizirikeko kideekin bildu zirenean proiektua ez zutela UGPA bezala tramitatuko errantz bazuten ere, berriki jakin dugu beren benetako asmoa zein den. Berriz ere, gezurra azpilokoa baliatuz, proiektua UGP baten bitartez tramitatu nahi dute. Baztanen egin nahi den herri galdeketaren emaitza errespetatu gabe eta Baztango batzar nagusia eta Baztango udalaren erabakitzeko ahalmena deuseztatuz. Hori gutxi balitz, beren burua zuritzeko eta UGPA tramitatzeko beharrezko itxurakeri bihurtu den prozesu parte hartzailea abiatuko dutela erran dute. Baztandarrei parte hartzea eta kolaborazioa eskatuz. Iruzur honen aitzinean, Erdiz biziriketik hurrengo eskaera egin nahi diegu herritar zein instituzioei. 1. Baztango herritarren eta Baztango instituzioen erabakitzeko ahalmena deuseztatzen duen prozesu parte hartzaile honi boikota aktiboa egitea. Alde batetik ez parte hartuz eta bertzaldetik publikoki UGEP-honen izaera bortitza salatuz. 2. Baztango herrietako batzarrei
Batzar Nagusiari eta udalari inposaketa honen aitzinean Baztango herri lurrak eta erabakitzeko ahalmena defendituz UGEParen tramitazioa geldiarazteko eskatzea. 3. Nafarroako gobernuari eta hura sustengatzen duten alderdi guztiei UGEParen tramitazioa bertan bera utzi eta herritarren borondatea errespetatzea. 4. Herritar guztiei dei egiten diogu inposaketa eta hau gelditzeko egin behar diren mobilizazio guztietan parte hartzera. Lurraren osasuna, gure etorkizuna. Erdiz bizirik. EH Bilduk apirilaren 17an Iruñean egingo duen manifestazio nazionalarekin ospatuko du aberri eguna, Bakartxo Ruizek eta Arnaldo Otegik gaur Nafarroako hiriburuan jakinarazi dutenez. EH Bilduk apirilaren 17an Iruñan egingo duen manifestazio nazionalarekin ospatuko du aberri eguna. Bakartxo Ruizek eta Arnaldo Otegik Nafarroako hiriburuan jakinarazi dute prentsaurrekoan. Horrekin batera aberri eguna Amaiurreko batailaren 5. mendeurrenean izango dela eta aurrera egiten jarraitzeko balioko duela azpimarratu du. Arnaldo Otegik bere aldetik Euskal Nazioaren hiriburuan ospatuko den aberri egunean sektore antiautoritario, ezkertiar abertzale, antifascista eta aurrerakoi guztiei parte hartzeko deia egin die. Guardion guztioi eta mila esker etortzeagatik. Beti bezala, plazerra da Euskal Herriaren hiriburuan egotea, prentsaurreko bat emanez, kasu honetan, mahai politikoak hartutako erabaki baten berri emateko. Bakartxok esan duen bezala, datorren apirilak 17an, Euskal Herria Bilduk ospatu egingo du Euskal Herriko hiriburuan aberri eguna. Eta zentzu horretan, 3 aipamen egin nahiko nituzke aberri egun honen inguruan. Deialdi batekin batera. Gonbidapen luze bat, eta luzatu egiten dugu gonbidapen bat, Euskal Herrian dauden sektore antiautoritario, demokrata, abertzale, independentista eta ezkertiar guztiei, gurekin batera gure hiriburu historikoan aberri eguna ospatzeko. Lehen aipamena egin du Bakartxok Amaiurri eta nik uste dut ibilbide luze batei buruzko aipamen batekin hasi nahi dut nire lehen interbentzioa. Honen dela 500 urte hemen burujabetzaren inguruko lehia bortitz bat eman zen. Orain dela 500 urte Amaiurreko gatazka egon zen. Orain dela 500 urte Gaztela eta Nafarroaren arteko burujabetzaren talka hemen eman zen, Euskal Herriaren talka, guretzat, Gaztelarekin, eta zentzu horretan esan dezakegu 500 urte berandago hemen daudela, Iruñan gaudela, gure hiriburu historikoan gaudela, eta nolabaiteko mirari laiko baten testigantza egitera gatozela. Dena zegoen eta dena dago antolatua, estrategia guztia daude antolatuak Euskal Herria nazio gisa, Nafarroa nazio gisa, nolabait ere desagertzeko. Eta 500 urte berandago, lehenik eta behin, aberri egun honen kontestuan, argi eta garbi esan nahi duguna da, hemen gaude, eta askatasunaren proiektua zutik dago, Nafarroan eta Euskal Herrian. Bigarrenik, kontestu politikoari erreparatuta, gure ustez badago estrukturalki esan daitezken afera batzuk historian zehar betidanik zentralidade politiko auki dutenak ero gatazka guztiaren muinetan egon direnak. Askatasuna, burujabetza, berdintasuna, eta baita ere, nolabait ere, askatasun demokratiko, pero berdintasun soziala. Burujabetza, askatasuna eta berdintasuna. Horiek izan dira, etengabean historian zehar, historiaren motoreak. Euskal Herrian, Nafarroan, Nafar hiriburuan, Nafar estatuan, eta baita ere Europan eta munduan. Eta burujabetza aldarrikatzera etorriko gera, ero gatoz, ero gaude, betidanik Iruñan errebindikatzen. Gure ustez, eta berriro diogu, burujabetza oso lehia historikoa izatetik aparte, oso lehia simplea da. Nork, zer, nun erabaki egiten duen. Eta guk, euskaldunak, gure hiriburu historikoan, berriz ere mezu bat luzatu nahi diogu Euskal Herriari, Espainiar Estatuari, Europari eta munduari. Euskaldunok,
Hemen erabaki nahi dugu eta dena erabaki nahi dugu hemen. Hori da guretzat burujabetza. Bigarrenik, askatasuna. Gure ustez nahiko nabarmena da, bizi dugun egoera honetan, ez bakarrik Espainiar estatuan, baizik eta baita ere Europa kontinentean eta munduan zehar, badagoela momentu honetan, leian eta eztabaidan guretzat zentralidade politiko handia hartuko duen eztabaida estruktural bat. Eta da, askatasuna ero autoritarismo. Askatasuna ero neofascismoa. Eta zentzu horretan gure ustez, komenigarria da berriz ere azpimarratzeak gure ikuspuntutik Espainiar estatuan erregimenaren krisi nabarmen bat dagoela, eta krisi horretan bi saiakera daudela krisi horri aurre egiteko. Autoritarismo alde batetik, eta regimenaren pakto zarrak reditatzea bestetik. Eta badago hirugarren bat, gu bultzatzen duguna, definitiboki, Espainiar estatuaren demokratizazioa, soilik bide batetik etorriko da. Bere natura plurinazionala onartzetik eta erabakitze eskubitik. Eta azkenik, berdintasuna, ikusi dugu pandemiak zenbatako ondorioak ekarri dituen, eta gu gaur, hemen, Iruñan, gure liburu historikoan, zer adierazi nahi diogu jendeari. Beste alternatibak badaude, alor sozial eta ekonomikoan. Eta horretarako Euskal Herriak burujabetza behar du. Hortarako tresnak behar ditugu. Beste politika batzuk egiteko eta definitiboki gure herria eta gure herritarrak autoritarismotik eta ezberdintasunetik ateratzeko. Eta zentzu horretan hori da gure xedea eta gure aposto. Horregaitik deia egiten diogu Euskal Herrian dauden sektore abertzale, independentista, ezkertiar, antifascista guztiei. Apirilaren 17an gure hiriburu historikoan manifestazio nazionala egiteko eta aldarrikatzeko bat, hemen gaudela, bi, aintzinagoa zela, hiru, askatasunaren alde gaudela, antiautoritarismoaren kontra, antiautoritarismoaren alde gaudela, berdintasunaren alde gaudela eta Euskal Herriaren burujabetzaren alde gaudela. Hezkuntzak ni publikokoa naiz kanpaina aurkeztu du Nafarroako sare publikoan izena ematera animatzeko. Aurre hezkuntzako bigarren zikloan eta lehen hezkuntzan aurrez izena emateko aldia martxoaren 7tik 11 bitartean egingo da. Hezkuntza Departamentuak Nafarroko hezkuntza sare publikoan ikasleak inskribatzeko prozesuaren kanpaina aurkeztu du lehen aukera gisa eta markako irudi gisa honako eslogan hau eramango du. Ni publikokoa naiz. Aurrez izena emateko epea martxoaren 7tik 11 bitartean izango da eta Nafarroan bizi diren eta 2019an jaio diren 5.332 aurrei eragingo die. Carlos Jimeno kontseilariak aurkezpenean Gil Sevillano hezkuntzako zuzendari nagusiarekin batera arituz, familiak animatu ditu bere seme-alabak ikastetxe publikoan sarean inskribatzera eta bere ezaugarriak dira familiaren etxetik hurbil egotea Nafarroa osoan, izaera inklusiboa eta plurala, digitalizazioarekiko aurrerapen sakona, izaera eleaniztasuna eta kohezitzailea hala nola irakaskuntzaren programa aintzindariak finkatu izana hezkuntzako ziklo eta etapa guztietan. Eta azken bi ikasturte hauetan segurtasun sanitarioaren bermea frogatu izana koronavirus izurriaren aurrean. Hori guztia errealitatea bihurtu da irakasle talde honenekin ikasleen etorkizunerako aukera sustatze aldera, familien eta eskola umeen zuzeneko partaidetza tarteko erantzi du. Departamentuak aurkeztutako kanpainak nabarmentzen du horrela eskola publikoa dela sortu nahi duzun eskola eta bere irudia kolorean hitzeko bihotz baten ardatza du. Haurren baliabide pedagogiko ospetsu baten piezekin eratua, zeinetan koloretako, bi mota batekin eskulan ezberdina fabrikatzen diren eskola umeen sorkuntza bultzatuz. Eskubide sozialetako departamentuak 8 eguneko zentro publiko eta eraberritzeak sustatuko ditu 50 egoitzatan Nafarroan. Departamentuak 6,7 milioi euro inbertituko ditu Europako funtsekin sustatutako diru laguntzen deialdi batean, pertsonarengan oinarritutako arreta eredu berria susta dezaten.
Kinesis izeneko Europako proiektu bati esker Italiako, Alemaniako, Herbehereetako edo Estoniako ikasleek praktikak egin ahal izango dituzte despopulazioak kaltetutako Nafarroko herrietan. Lurralde Kohesiorako kontseilaria Bernardo Ziriza Nafarroko Unibertsitateko Kultura eta Gizarte Institutuak errealitate sozialaren behatokiaren laguntzarekin bultzatu duen ekimen honen aurkezpenean izan da. Praktikek 6 hilabeteko iraupena izango dute gehienez eta honako udalerri hauetan egingo dira. Oibar, Xabier, Liedena, Rocaforte, Zangoza, Esako, Petilla de Aragon, Fitero eta Kaseda. Herri bakoitzean plaza hutsek eskari espezifiko bati erantzungo diote, Aragoiko Doneiako bidearen inpaktua mapeatzea, Ramon y Cajalen figuraren inguruko lehiaketa nazionala antolatzea, Fiteroko hezkuntza hobetzea, Zangozako artisten figurak nabarmentzea, ingurumen inpaktu negatiboa murriztea, Fiteroko zentro historikoaren azterketa eta Irunberriko Deabroaren zubiaren azterketa. Iruñeko Gaztediaren etxeak pandemia gainditu du 2021ean 61.784 erabiltzaile izan bazituzten 129 gehiago antolatutako jarduera eta zerbitzuetan. Tokiko gobernu batzarrak gaur goizean onetsi du etxearen kudeaketa kontratua eta programazioaren esparrua akordioa luzatzea. Iruñako Gaztediaren etxeak 61.784 gazte hartatu ditu 2021ean eta batez beste hilero 14 eta 30 urte bitarteko 5.149 lagun pasa dira etxearen instalazioetatik. Bertzea bertze etxearen askotariko zerbitzuak erabiltzeko bertaratu dira. Argibide bulegoa, informatikako debaldezko ikastaro eta lantegiak, aholkularitza espezializatuak eta aretoak lagatzeko zerbitzua. Horrez gain, Iruñeko udalak, naiz gaztek beraiek, antolatu zure ekitaldia laguntza teknikoko programaren bidez, programatutako jardueretan parte hartzeko ere joan dira. Azken urte honetan, etxeak aurrez aurreko arreta eskaini du aurreikusitako osasun segurtasun neurri guztiekin bat, eta pandemiaren aurreko bertaratze kopuretatik urrun egon arren erabiltzaile kopurua 129 handitu da, 2021an, 2020arekin alderatuta. Koronavirusak eragindako zailtasunak gorabehera edukiera murriztuak ekitaldiak bertan bera eta bar. Atzo goizean, tokiko gobernu batzarrak Gaztediaren etxearen informazio eta dinamizazio zerbitzuak kudeatzeko kontratuaren luzapena onetsi du 2023ko martxoren 31 arte. Halaber, onetsi du udal zerbitzu horren urteko programazioa kontratatzeko esparru akordioaren adjudikazioa. Sedena SL enpresa kudeatzaileak 368.534 euro izanen ditu urte amaiera arteko kudeaketa lanak egiteko eta 122.845 euro 2023ko lehen hiruhilekorako. Nafarroako Euskara Ama Hizkuntzaren nazioarteko egunean euskarazko ahozko testigantzak biltzen dituen bideo bat argitaratu du Euskara Bidea partaide duen hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europako sareak. Ama hizkuntzaren nazioarteko egunean Nafarroko Gobernuko Euskara Bidea Euskararen Nafarroko Institutua kide duen hizkuntza aniztasuna sustatzeko Europako sareak bideo bat argitaratu du. Bideoak Europako hizkuntzen ahozko lekukotasunak, zehazki atsotitzak edo esaera zaharrak biltzen ditu, hoien artean Nafarroko euskarazko bat. Bideorako Nafarroko euskarazko ekarpena gogoko tokian maldarik ez erran nahirua da. Nafarroko euskarazko ahozko ondarean bildu eta egun ere euskaldunek erabilia. Eusko Alderdi Erkidegoko eta Nafarroko euskarazko lekukotasunez gain, Europako hizkuntza hauek ere jasotzen dira. Galesa, bretoiera, Irlandako gaelikoa, mazedoniera, ladinoa, friulera, Finlandiako suediera, katalana, galegoa, oksitaniera, Italiako zimbriera eta Alemaniako ungariera. Ana Oio kontseilariak oroibide ataria aurkeztu du. Handitu joanen den memoriaren webguneak frankismoaren biktimen senidei buruzko 1225 pasarte eta 161 elkarrizketa argitaratu ditu.
Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak oroibidea ataria aurkeztu du eta sortu zenetik Memoriaren Nafarroko Institutuak erregistratu eta bildutako ahozko memoria biltzen duen webgunea da. Irekia eta etengabe eguneratzen ari den ataria, gaurtik aintzinera gizarteari erakutsiko zaio 14 proiektu ezberdinen esparruan grabatutako ikus-entzunezko 1235 zatirekin eta 161 elkarrizketa osorekin. Oroibidea atariaren aurkezpenean, Ollo kontseilariarekin Nafarroko Memoriaren Institutuko zuzendari Josemi Gastonekin eta Memoriaren Nafarroko Institutuko dokumentazio ataleko buru Cesar Laianarekin batera proiektuaren ezaugarri teknikoak aurkeztu dituzte. Kontseilariak nabarmendu duenez, oroibidea Memoriaren Nafarroko Institutuaren garrantzi handiko ekimena da. 1936ko estatu kolparen ondoren eta diktadura frankistaren garaian gure lurraren iragan traumatikoari buruzko memoria kontserbatzeko eta zabaltzeko. Halaber, adierazi du ziur dagoela webgune hau oso tresna garrantzitsua izango dela gure iragan hurbilari buruz ikertu nahi dutenentzat, eta lehen mailako hezkuntza baliabide bat belaunaldi gaztenak iraganari buruzko hausnarketa kritikora hurbiltzeko. Luminiszenteak liburu aurkeztu dute Igone Maria Ezkurren eta Irantzu Pastorrek Katakraken. Indarkeria patriarkalaren adierazpen sorta zabala, generoarekin, arrazarekin, etnizitatearekin, klasearekin eta sexualitatearekin nola gurutzatzen den ulertzeko ahalegin bat da liburua. Emakumei buruzko diskurso homogeneizatzaileak hautsi nahi izan dituzte luminiszenteak emakumeen aurkako indarkeria ikusezinak eta erresilientzia historia zenbait liburuaren eta erakusketaren bidez. Irantzu Pastor argazkilariak eta Igone Maria Ezkurrena kazetariak eginiko lana da, eta atzo Iruñeko Katakraken aurkeztu zuten. 2018an hasi zituzten emakumeen historia ikusezinak ezagutu eta jasotzeko bidaiak. Zenbait arrazoiarengandik, hau da, okupazio militarra, pobrezia, behartutako leku aldatzeak, genozidioak, arrazakeria, egiturazko indarkeria testuinguruetan bizi edota hazi diren 73 andreren egunerokoan barneratu dira. Palestinan, Indian, Ameriketako Estatu Batuetako Lakota nazioko indigenen erreserban eta Euskal Herrian bertan. 4 urtez proiektu autogestionatu ondotik, emakumeen historia eta gorputz hoiek liburu batean argitaratu dituzte, Farmazia Beltza argitaletxearen eskutik. Proiektuaren bidez, egilek ulertu nahi izan dute izenik ez duten bortizkeri formek nola baldintzatzen duten emakumeen bizimodua. Horregatik testigantzak ez dituzte oinarritu galdera erantzun bidezko elkarrizketetan, baizik eta protagonisten eguneroko bizipen eta historiotan. Beti ere erretratutako personen duintasuna errespetatuta eta humiltasunez jardunda. Liburuarekin batera erakusketa batean aurkeztu dute luminiszenteak obra ikusgai jarri dituzten hautatutako 24 emakumeren testigantzen laburpenak eta irudi sortak.
Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.